Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ebidentzia zientifikoak argi du. Munduko negutegi efektuko gasen ehuneko handiena garraioari dagokio. Udalerri haunitzetan emisioen ehuneko 80 dagozkio garraioari. Beraz, kontuak argia dirudi. Kendu erregai fosilak eta jarri trenak. Haunitzek argudio horren bitartez defendatu dute abiadura handiko trena. Baina kontua hain argia alda? Gaurko saioan horretaz eta gehiagotaz solastuko gara. Saioarekin hasi aitzinetik, omenalditxo bat Nafarroako paisaiei. Aralar mendia baita, mendi miresgarria. Aralar mendia Nafarroa eta Gipuzkoa artean dago. Inon mitorik eta elezaharrik baldin bada, Aralarren da. Mariren bizilekua da, izadiaren jainkosaren bizitokia alegia. Trikuharriz betea dago. Beraz, aspalditik izan du Aralarrek izaera simbolikoa gizakiarentzat. Eta artzaintzarako baliatu du, duela milaka urtetik ona. Eta gaurkoan Gorka Ovejerorekin gaude, bera HT gelditu taldeko kidea da, eta hain zuzen ere, berarekin aukera izanen dugu solasteko HT-az abiadura handiko trenaz, suntxiketa maila handiko proiektu bat, edo hori kontatuko dugu behintzat Gorkak, eta Nafarroan bereziki esanguratsua den gai bat, eta horretarako erran bezala Gorkarekin gaude. Egunon, Gorka. Egunon, zuei ere. Eta Gorka, nonbaitetik hasteagatik, adibidez, zure kasuan, zergatik HT-aren kontua egiten zaizu hain eskandalagarria? Bai, esaldi batean zaila da, baina esango genuke, hainbeste diru, hainbeste kalte ekologiko egiten duen azpiegitura bat, hain erabilera gutxi izanen duena, hori da eskandalagarriena. Nafarroan lurra hartzeko lehenik galderatxo bat. HT-a zertan dago orain? Hasi dire obrekin, ez? Proiektu batean dago? Bai, urteak daramatzate obrak hasi zirela, Castejon eta Tafalla tartean egin izan dute, esaten dena zorua, ez? Prestaketa, akueduktoak, zubiak, eta hori izaten da normalean obren kostuaren erdia edo pasa, ez? Gero orain etorriko zen, egin duten horietan katenaria, burdinbidea, segurtasuna eta hori ere iaia proiektuaren erdia da, ez? Orduan egin dute zatitxo bat Nafarroan, oso zati txiki bat, eta bakarrik azpiegituraren oinarrizko zutabeak eta. Eta, izatez, aipatzen duzun horren aritik, noizbait ere aitua dut, dela mito bat, eta mito horrek erraten duela, HT-a ja egina dagoela, eta beraz, ez duela balio hemen burua haustea horren kontrako borrokan, zeren egina dago? Egina dago Euskal Autonomia Erkidegoan, Euskal Herrikoa oso horreatua dago, baina beti ere, esaten dudana, oinarrizko azpiegitura. Bide gorri hori. Eta gero, hiriburuetako sarrerak egin gabe daude, kriston diruza dutenak. Adibidez, PNV-ek nola hau martxan jartzea nahi du, 2006an hasi ziren, 2026erako nahiko lukete martxan jartzea, zaila izango dutena, bazkenean Bilbon izan beharrean, Basaurin gelituko da. Hau da, Gasteiztik Bilbora baldin bazoaz, 7-8 minutu horreratzeko, ez zaitu utziko Abanton, utziko zaitu Basaurin. Horreratzen duzuna, gero galdu beharko duzu Basauritik Bilbora joaten, ez? Hori da
HT-ren zentzugabekeria. Bueno, baina behintzat silona komodoak izango dira. Oso komodoak eta oso garestiak eta bueno, ja, enpresa askok diru publiko itzelak hartu dituzte. Hortik doa kontua. Bueno, eta broma horiek pixket alde batera utzita, Nafarroko gobernuaren kasuan, nola defendatzen du proiektua, hau, ze argudio erabiltzen ditu? Bai, politikariek eta argudioak ez datoz oso bate azkeneko urte hauetan behintzat, ez? HT-rekin are gehiago gezurretan ibiltzen dira. Esaten dute, modernua da, ekonomia suspertzen du, ez dakigu nondik ateratzen dute, ze ikerketa ekonomiko guztiak alderantzizkoa esaten dute, eta gero esaten dute merkantziak eramango dituztela, gezur hutsa. Espainian estatuan, Madrid-Sevilla mustu zutenetik, mustu estreinatu zutenetik, 92an, osea, horren dela 30 urte, ez du kilometro bat bera ere garraiatu merkantziarik. Orduan, gezurretan, eta horren dela hilabete bat, horren dela 3 hilabete, edozein territorioetan esango dizute PSOE-ko, UPN-eko, gero abaikoek, merkantziak eraman dituztela, gezur hutsetan. Bueno, eta justo merkantzien kontuarekin aitua dut, politikari kanpainan beti aipatzen dutela, baietz, HT-ak eramango dituela merkantziak, baina gero proiektuan ez dagoela inon, ez duela jartzen inon, merkantziak eramango direnik, ez dagoela ikusi, ez dagoela proiektuan integratua. Jendea guartzeko, HT-a 250 kilometrotik gorako abiadurak eskatzen ditu. Hortan, burdin bide horretan, merkantzia pisutsua sartuko bagenu, ez dut esaten paketeria txikia, benetako pisua, autoak, burdin mota desberdinak, burdin bideari egingo lioketen kaltea, oso larria litzateke, oso arriskutsua. Orduan, HT-a berez, soilik eta bakarrik bidaiariendakoa da, gezurretan nahi dira, toki guztietan, ezinezkoa da. Claro. Izatez, pentsatzen dut, komplikatua izanen dela, ez? Halako abiaduran joan nahi baduzu eta merkantziak eramatea, bueno, pixket kontraerrankorra da. Bai, merkantzia askoz ere motelako joango litzateke, horrek sortzen dituen, ez, gatazka, ez, batzuk oso azkar, oso motel, oso arriskutsua da hortan ibiltzea. Baina pisu horiek burdinbideari egingo lioketen kaltea oso arriskutsua litzateke, gero burdinbide beretik oso abiaduraz bizkorrean joatea. Horregatik esaten dut, Europan ez da inun eramaten, uste dut, Suitzan edo badago tramo oso txiki bat eramaten dutela zerbait, baina ez dago, ez Frantzian, gehien Europan, Espainia ondoren estatu frantsesak darama, eta ez du sekulan merkantziarik eraman. Eta pentsatzen dut, trazadoa horretarako egokitu nahiko balitz, horrek izango zituen kostuak mantenu aldetik bera izango zen ikaragarriak, ez? Bai, behitu, gu handela urte pilo bat esaten genuen, HT kilometro bakoitzaren mantenimendua urtean, kilometro bat, 1.000 euro. 1.000 euro, eta tunela baldin bada, 200.000 euro. Horri, gehituko bagenio merkantzia pisutsuak eramatearena, ezin eramana izango zen mantenimendu kostua bakarrik, ez? Ezinezkoa. Bueno, justo paradogikoki erabiltzen den argudiotako bat da, HT-a beharrezkoa dela aldaketa klimatikoaren arriskuarengatik bera, ez? Eta, guk erraten nahi duguna da, hori pixket tranpatia dela, zeren ez ditu merkantziak eramango, eta HT-ak izango zuen onura handiena izango zen, hain zuzen ere, errepideetatik merkantziak eramaten dituzten kamioi horiek kentzea, ez? Baina ez ditu kamioiak kenduko. Ez ditu kenduko, esan dugunagatik ez da, aurreko legealdian, aldaketaren gobernuan, Ayerdi, Gero Abaiko lehendakari ordea izan zen, edo, pixka bera, kotarroa manejatzen zuena, harrek esan zuen elkarrizketa batean, oen dela 3-4 urte esan zuen, HT egin behar da, baina gero, trenbidea, betiko trenbidea Nafarroan, bikoiztu egin behar da eta merkantzietarako prestatu. Berak ere onartzen zuen, HT gauz bada, eta gero merkantziak eramateko trenbidea modernizatu behar da. Hori da guk eskatzen duguna, ez? Baina berak HT ja garbi esaten zuen, baietz, baina bidaiariendako. Gorka, baina, ni hiritar bezala ere pentsatzen dut, Nafarroko gobernuak ez dakit, ez du hartuko erabaki hau hain loko, egingo ditu ikerketak, baloratzeko HT-a, ze puntutaraino beharrezkoa den, baloratu bertze alternatibak, ez dakit, ez? Begiratu hori, trenaren ze behar dago Nafarroan. Aurrik uste nahi zara politikoak jende serioa dela, ez? Nik uste politikoak daude, politikan murgilduak, 4 urteko
zikloetan, eta orduan beraien lehentasunak askotan ez dira jendearen lehentasunak, baizik eta alderdien eta borroka politikoaren baitakoak, ezta? Adibidez, Nafarroan trena bikoizteko beharra, orainera 80 urte baino gehiago ja esaten zen. Eta izatez, gure Nafarroko trenbide hau prestatua dago eta lurrak erosita daude bikoizteko. Ez dute egin 80 urtean. Eta horren ordez, ez dute ez egingo dugu beste plataforma bat, soilik eta bakarrik hiri handiak batuko duena, ez? Baina zer gertatzen da tren zaharrarekin? Horregatik esaten dizun, aierdik esaten zuela HT bai, bidaierindako, elitezko jendearendako, baina gero egin beharko dugu ere betikoa. Gu planteatzen duguna da, eta gero gehiago zehaztuko dugu, baina gu planteatzen duguna da, berritu dezagun, izatekotan gaur egungo tren bidea, ez berri batekin. Baina bertze motako onurak ere izanen ditu, ez dakit, bueno, demanda egongo da, akaso bidaien aldetik, edo, ez dakit, igual bidaien denbora murriztuko du, ez, interesezkoa izango balitz. Bai, konturatu behar gara, abiadura handiko trena, distantzia handietarako pentsatua dela, edo batik bat, hiri handiak batzeko, ez? Norbaitek esaten zuen, Tuteran geldituko da, ni sakandarra izan da, Altsasuko alkateak esaten zuen, Altsasun geltokia, osea, badakite ez, osea, astakeriak esaten dituzte. Hauek geldituko dira, Iruña, eta beste izango da, pues ez dakit Zaragoza, Logroño edo Gasteiz, tartean dauden herri eskualde guztiak, pairatuko dugu azpiegitura, baina ez dugu zerbitzua gerituko. Orduan, hori jakinda, zu zenbat aldiz joan zara Madrilera azkeneko 5 urtetan. Jendea zenbat aldiz joaten da Parisera. Hortarako dira tren hauek, orduan. Eta ze jende. Eta ze jende. Hori da, ze jende, nor doa Madrilera jende gaztea, igual ikasten baldin badago, karrera bat, zerbait, joango da astelenean eta bueltatuko da ostiralean, baina benetan egunerokotasunean bere garaian HT geldituk ikerketa bat egin zuen Euskal Autonomia Erkidegorako eta Nafarroako ere bai uste dut, eta bertan ikusten zen joera zela eskualdetatik herrialde bakoitzeko hiriburura joateko joera. 94% mugimenduak ziren, Gipuzkoarrak Donostia aldera, Nafarroan Iruña aldera, Araban Gasteiz aldera, 90% Osea, beste guztia dira, Donostiatik Iruñara egongo da jendea mugitzen dena, baina gehiena dira eskualdetik hiriburua doazen. Eta justo zuek salatzen duzen bertze kontu horietako bat da, HT-ak lurralde desegituraketa bat ekartzen duela. Ez dakit, erraten aldugu proiektu urbanita bat dela? Azkenean urbe handiak lotzen ditu HT-ak, ez? Urbanita eta gainera urbanita hiri handiak soilik batzen ditu eta gainera hiri handiak ja dagoeneko direnak indartu egiten ditu. Adibidez, ikus dezagun Espainiar estatuan, ez? Espainiar estatuan Madril eta Sevilla izan ziren lehenbizikoak, Sevillak urte hauetan galdu ditu enpresa asko. Hau da, Sevillan kokatuta zeuden bulegoak edo ordezkaritzak, behin Madril-Sevilla izan da, batzuk Madrilen gelditu dira. Hau da, Sevilla Andaluziako paro berbera dauka, 130%, beraz, ekonomia suspertzen duela gezurra da, ze Sevilla hiriburua eta Sevilla herrialdea probintzia paro berbera du Andaluzia guztian, baina eski gainera enpresa galdu ditu. Eta hau gertatu izan da ez bakarrik HT-arekin. Guadalajaran autobia eskatzen zuten, egin zutenean Coca-Cola enpresa bat produkzioa hortik Madrilera eraman zuen eta Guadalajaran soilik eta bakarrik biltegi bat utzi zuen. Orduan askotan azpiegitura hauek kontuz hiri handiak laguntzen dituzte eta gure herrialde, probintzia, herri despopulatuak handitu egiten dira. Eta gaiez pixkat aldatuz, gainera guztionek, izango du ikaragarrizko kostua pentsatzen dut, Gorka, ze aurrekontu, zenbat diruz solasen nahi gara? Bai, esan behar duguna da, halako azpiegitura erraldoiak, hainbeste diru eta hainbeste baldintzatzen dituenak gure herrialdeko aurrekontuak, ez daudela batere garbi, ez? Ez dute ez proiektua garbi erakusten, ez dute eztabaidako guneak guzten, orduan guk kalkulatzen dugu Nafarroako 3.000 milioi euro izango zirela etxabakoitzeko geltokia barne. 3.000 milioi euro. Astakeria. Eta zifra bere hortan hartuta ere,
Hortaz aparte nik uste laguntzen duela pentsatzen, ez da bakarrik 3.000 milioi euro horrat da, aurre kontua da mugatua, orduen 3.000 milioi euro joaten badire horrat, bertzen onbaitetik adibidez ez dakit, osasungintzatik kendu behar dire. Bai, pandemian ikusten ari gara, ezta, nola lehen arreta primarioa, edo lehen bizizko arreta hau, kolapsatua dagoela, ez dituzte erizen gehiago jarri, ez dituzte mediku gehiago jarri, hemen ikusten da gabezia daudela, ez? Eta hortan, inbertitu beharrean, ari baldin bazara, soilik eta bakarrik gutxi batzuk erabiliko duten azpiegitura batean, horrek baldintzatzen dizu, ezta? Da betikoa, diru gutxi, nun sartzen duzun, baldintzatzen duzu beste gauza guztiak. Eta gainera, HT-aren kasuan, aitua dut, handitzetan izango zela, trenbide bat redundantea, hau da, joango zen paralelo bertze gaur egungo trenbide batzuekin. Herribera nahiko laua eta nahiko erresa dena, eskandagarria da, ia paraleloki joaten dela toki askotan, horrean esaten zu. Baina hori da, 200 eta 250 kilometroan joateko eta geldialdirik ez egiteko. Zu imaginatu Castejondik Iruñara, ez Tafaia, ez Marzilla, ez dara geldituko, ez? Beste ikuspegi bada. Orduan gu esaten duguna da, herrialdea egituratu egin behar dela, herriak zerbitzuak galdu beharrean mantendu eta HT-ek ezinezkoa du olako gauzarik egitea. Eta ingurumen kontuei dagokionez, kalte handiak sortzen ditu HT-ak lurraldean, arroz proiektu suntxigarria da? Bai, abiadura horietan joateko, autobi bat bezala, ez? Ahalik eta zuzenen joan behar da, kilometroko, 7 zentimetroko gainbera edo aldapa hori baino gehiago ezin du izan, inpaktua da brutala, ez? Edozein tokitan nahiko laua eta nahiko zuzena bada ere, ikusiko dituzu zubiak, tunelak, eta pixka bat, Tafaiatik gora, sakanaldera, hori izango dira, tunelak, akueduktoak, izugarri, ez? Ulertzen dut, azpiegitura bat arron zuzena, hor arpatzen badu malda bat erditik, pasten da. Denakin arranpilatzen dute, ez? Mendiskak, ibaiak, oso zuzen jomar da. Trisegantza handia da. Gorka, pixkete iste joate aldera, zuek gainera baduzue bertze proposamen batez, tren publiko eta sozialarena, ez dakit gaizaren titular batean edo modu labur batean definitzeko zein den proiektu proposamen hori. Guk esaten duguna, trena bai dela aldaketa klimatikoari aurre egiteko garraio bat, baina garraio kolektibo sostengarriena edo iraunkorrena, baina betiko trenez ari gara, herrialdea estrukturatzen duena eta zerbitzuak eten beharrean mantentzen dituena, geldialdiak eta geratokiak eta dena, HT-ek ezinezkoa du hori egitea. Eta saio guztietan bezala, kitzeko egiten dugu, galdera bat, eskatzen dizuegu, elkarrizketatuei, proposatzeko liburu bat eta pelikula bat, zer ikusia dutena gaiarekin laguntzeko sakontzen honetan. Liburua eta pelikula usten badidazu. Txalaparta argitaletxeak, Tafaian egoitza duena, atera zuen bere garaian gure borroka honen inguruko liburu bat. HT, ezetzaren arrazoiak, erderazkoa da, no, las razones del TAF, eta hor agertzen dira ikuspegi desberdinetatik ze arrazoien kontra egiteko. Eta pelikuletan badago bat Tierra Prometida, Estatu Batuetan, landa eremuan, frackingaren inguruan borroka bat, hor. Baina oso ona da ikusteko botere ekonomikoek nola erabiltzen dituzten borroka hauek, eta gezurrak eta manipulazioak. Orduan, borroka guztietarako balia du, ez? Orduan, oso interesgarria da pelikula hori. Politikoa baino zer esango nuke, hiritarrei eztabaida parte hartzeko eskubidea bermatu beharko litzatekeela, eta denen diruak ahalik eta hobekien gastatu behar direla behar den tokietan. Hor, Gorka Ovejeroren hitzak bere analisia lagundu digu. Pixket hobe ulertzen HT-aren kontu hau, hor ere bere gomendioak sakontzeko pelikula liburua, sustrai erakuntzaren txosten bat ere aski interesgarria dago proiektu honen inguruan, eta hausen izan da dena gaurkoz saio honetan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.